Hasi ginen horren lan egiten irailan aurrenean, lehen guztian, da oso ondo. Oso gustora gaude, beak asko ze hobeto ikusten dira, lanare egiten dute, bere autoestimare hobeto dago, eta egunero ba, gauz berriak egiten ditu. Ondo. Goizetan etortzegia eta batzitan jartuten dira erropa zabaltzen, bestetan plantxa egiten, o irakurri, ba, terapia okupazionala, ba, iten ditu gauz bat berriak egunero, eta gustora. Buruz beak egoten dira lasaiago eta okupatuta. Eta orduan ikusten du, ba, beake jarrain nahi dutela gauz berriak egiten, ez diala geldikan egoten, ba, ondo, ba, oso gustera. Eñas askotan etortzen dira eta jarraitzen dute zukaldian prestatzen jana o egoskerak egiten, gustoa. Zukaldia. Jana prestatzia, jan o erosketa berrek egitea eta zukaldia gehiena. Horrek ematen die gozotasun handia zukaldiak.